Angel Elias naiz, eta fakultate honetako dekano naizen aldetik, ongi etorria eman edizut ikasturte berrira. Datozen minutuetan, aipatzekoak iruditzen zaizkidan inguruabar batzuk komentatu nahi ditut. Nola nahi ere, ikastoraren lehen egunetan, klase guztiekin harremanetan jarriko naiz, informazioa zabaltzeko eta edozein galderari erantzuteko. Badakigu, COVID-19 kutsatzeko mehatxuak irauten duen bitartean, prebentzio neurriak zorroztu behar direla. Fakultatearen webgunean informazio zehatza aurkituko duzu, baina nola nahi ere, jende pilaketak saihestera eta pertsonen arteko distantziari eustera behartzen gaitu, bai eta lokalen garbitasun eta airaztepain egokiari eta maskara nahita ez erabiltzea ere. Helburu hori lortzeko eta Euskal Herriko Unibertsitatearen jarraibideak betez, ikasgelen edukiera mugatu behar izan du. Eta horrek irakasle batzuen irakaskuntza modu telepresentzialean antolatzera behartu gaitu. Ahal izan dugun neurrian, saihestu dugu ikasgeletan irakaskuntzari gabeko tarteak egotea eta era berean fakultatean jasotako irakaskuntza ordutegia eta telepresentziala urrundu ditugu etxe bizitza bakoitzera itzuli ahal izateko. Bestalde, irakasgai bakoitzaren edukia eta ebaluazio berrikusi eta egokitu dira eta konfinamendu bat aurreikusi da modu telepresentzialia ematea behartu dezakena. Antolaketa neurri horiekin batera, unibertsitateak kamera batzuk erosi ditu ondoko beste gela batetik edo hala badagokio etxetik gelaren aldi bereko jarraipena egiteko. Irakasgai bat, irakasteko ikasgela bat baino gehiago aldi berean erabili behar izanez gero, txandaka antolatuko da eragindako ikasleen artean. Fakultateko persona guztientzako segurtasun eta osasun helburu hori lortzea utako bakoitzaren erantzunkizunaren mende dago. Horregatik, COVID-19 edozein sintoma izanez gero, berehala abisatu beharko duzu neurri egokiak hartu ahal izateko. Eta hala bada fakultatera ez joateko. Halaber, fakultatearen kanpoaldean eta barruan ere lagundu beharko duzu. Izan ere, maskara erabiltzeaz gain, segurtasun tartea mantendu beharko duzu eta pertsonen pilaketa egoerak saihestu beharko dituzu. Bai eta harremanetan jartzen zaren gainazalak garbitzen lagundu ere, ala nola, maila, ordenagailua eta bar. Horretarako, beharrezko diren baliabide materiala jarriko ditu. Baina aholku horien gainetik azpimarratu nahi dut, beharrezkoa dela empatia gaitasuna inoiz baino gehiago garatzea, edozein zailtasun konpontzeko eta bizikidetza oneko giroa sortzeko. Hori funtsezko da jarduera akademikoak dakarren ahaleginarekin batera emaitza onak lortzeko eta azken batean esperientzia ona izateko. Talde dekano honek harremana zuzena eta iraunkorra du ikasleen kontseiluarekin eta ikasturteko ordezkariekin. Horregatik, jarduera akademikoari buruzko edozein iradokizun edo zalantza bere bidez ere eraraz diezagukezu. Zure ikaskuntzaren jarraipenean eragina duen edozein inguruabar personal partekatzea komeni dela uste baduzu titulazioaren edo hala badagokio irakasgaiaren irakasgale koordenatzaileekin ere jar zaitezke harremanetan. Azkenik, talde dekano osoaren izenean eta nire izenean zure esanetara jartzen naiz eta onena opa dizut ikastaro honetan. Agur bero bat.